Batetik bestera joaten ziren, truban horretan. Bilekoa. Bizileko txagolak eta koasunetan egiten zuten. Jarduera. Arrantza eta isa jarduten zuten elikatzeko. Erabilitako materiala. Lantzak eta arkoak erailtzen zituzten eiza eta arrantzarako. Zua izan zen asmakizun onena. Etorri lagunok neolitora. Gaur neolitoko gauza batzuk ikasiko dituzue. Bizimodua, leku bat hartzen zuten bizitzeko batez ere ibaien ondoetan. Bizilekuet txaboletan bizitzen.